Munduan 1,3 pertsona hiltzen dira urtero trafiko istripuetan. Jakin badakigu faktore garrantzitsuena honetarako gizakiaren akatsa dela. Orduan kontekstu honetan esan genezake kotxe autonomoa alda honetarako konponbidea. Ikusi dezagun. Badakigu istripuen gehiengoa errenta baju eta ertaineko herrialdetan ematen dela. Herrialde hauek munduko kotxeen 60% izanik. Gainera, badakigu hildakoen erdia baino gehiago gidari zaurgarrien artetan gertatzen dela da. Hau da, ziklistak, oinezkoak edo motoziklistak. Honetaz gain, Amerikar ikerketa batek dioenez, baliteke kotxe autonomoak istripu guztiak ez ekiditea. Amerikar ikerketa honek dio kotxe autonomoek istripuen baino eren bat baino ez dutela ekidituko. Eta honetarako 5 faktoretan banatzen ditu honetarako arrazoiak. Nahiz eta normalean istripuak akatsauen kombinazio bat izaten dan. Lehenik eta behin, hautematea, hau da arriskuak ondo ez hautematea, hemen ikusten dugun bezala, aurreko kotxak ez du ondo hautematen arrisku hori. Bigarrenik, arriskuak ondo ez aurre ikustea, beste kotxek zer egin behar duten ondo ez aurre ikustea, hemen ikusten badugu gidariak ez du ondo aurre ikusten, beste kotxeak zer egiten duen. Hirugarrenik, planeakuntza edo erabaki txarrak hartzea, batzuetan defentsibopiki ez gidatzea, hemen ikusten den bezala, igual azkarregi dijo kotxe hori eta gainera kontrola galtzen du. Laugarrenik, maniobra hauek ondo ez exekutatzea, hau da kotxaren kontrola proposa ez izatea. Ikusten dugu hemen, kotxe hori ebitatzen, gidari horrek kontrola galtzen duela. Eta azkenik, gidatzeko kapaz ez izatea, alkoholarengatik edo beste arrazoiengatik hemen argi dago. Ikerketak dioenez, argi dago kotxe autonomoek gizakia baino askoz ere hobeto hautemanduko dutela ingurumena eta beti kapaz izango diela kotxea gidatzeko. Beste hiruei dagokionez, ikerketak dioena zera da, azken finean giza akatsak kotxe autonomoak programatzerakoan implizituki egongo dira. Hau da, kotxeak gu bezain gaizki edo ondo gidatzen badute, baliteke akatsauek oraindik ere eukitzea. Horretarako, kentek esatezuen bezala, kotxen dinamika eta zientzia konputazionala ordenagailu kuantikoekin askoz ere hobeto izango da, beste kotxeen zer egin behar duten aurre ikusi, honen arabera maniobrak ondo planeatu eta exekutatzeko, eta azken finean behar duguna da super gidari bat. Azken finean nahi duguna da gidari perfektu bat edo behintzet zenbat eta gertu egon, zenbat eta hobeto egon. Laburbilduz, mugikortasun berria lehenengo gurera etorriko da, hau da mendebaldeko gizartera. non heriotza tasa erlatiboki bajua den, hasiera baten esan duten bezala.
Ordu nabarmena da, heriotza tasa ez dela jetxiko nabarmenki mugikortasun berri hau globalki edatzen ez den arte. Mikromugikortasuneko ibilgailuak, naroana bezalakoak, atentzio berezia beharko dute gidari zaurgarrien artean situatzen baitira. Beste kotxek zer egingo duten ondo aurreikusteko, honen arabera maniobrak planeatzeko eta azken finean ondo exekutatzeko dinamika behikularra eta zientzia konputazionalak bere biziko garrantzia aukiko dute. Zergatik azken finean behar duguna da errealitatea zenbat eta hobeto karakterizatzea. Azkenean, nik lana egiten duten parte bat oso importantea da, hau da, neumatiko eta karreteraren arteko frikzioaren modelizazioa bestela ikusi zazute azkeneko bideo honetan. Mila esker.